Ezagutzen alduzue jolas hau, txikitan ni asko jolasten nun, eta gaur egun alabakin ebai. Zatea, batetik zeira esan zenbaki bat. Adibidez, zinez. Laua, 1, 2, 3, 4. Eta hemen, 5, 6, 1, ala 2. Aukeratu, 2 adibidez. Venga, manijua. El konkiseko partaidea. Manijua beste baten bila. A ber, batetik, zeira, berrize, esan zenbaki bat. 4. 1, 2, 3 eta 4. 1, 2, 6, ala 5. Adibidez, 1. Arri jasotzailea. Hau berotzen nahi da, Manijua berriro. A ber, zenbaki bat, batetik zeira. 1. Iepala. 3, 4, 8, ala 7. 3, venga. A ver. Erizaina, arri jasotzailea, el konkisten. Bueno. Guantxe ikusiko duzein da gonbidatua. Ni jasi naiz, bueltaka. Bueno, lagunak, leheno esan dizuet, arri jasotzailea, ikonkisten ibilitakoa, erizain. Eta guen arpegita guzti bakizu zein dan, ezta? Apa. Eider García Durana bezala ezagutzen zaitugu gehienok, ezta? Bai, Durana bezala ezagutzen nauzue, ala deitu naute beti txikitatik, así que... Ondo. Posposik hemen egotea zurekin. Ongi etorri zukaldera, eta bueno, beitu, hau jarri deu joku bat, eta nola, hain polifazetika zean, hemen jarritugu, baitituzun gauza guztik, eta saioan zehar, jungo geha jolasten, eta ateatzeana horretaz ibiliko geha itzeiten. Ados? Vale, primeran. Bueno, lagunak, adi, kuskuiz bat ingo deu, eta gero ikusiko zuen, edari freskagarri mundial bat, eta aldi berian, Durana ezautu. Ongi etorri. Primeran, mil esker. Bueno, lagunak, eta Durana dituko izu, eta Eider García nola dituko izu? Duranekin geldituko da. Durana naute, eta raro egiten zait, Eider deitzea. Ados. Bueno, ingo izutena da, eta zuei, esan pausuz nundi noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, azteko eta ben, kuskusaiteko, hemen ingo deuna da, lehendabizi barazki hauek nahaztu sartaian, bai tomatia, bai tipulina goxatuko deu, eta espezia hau edana botako eskio. Hemen dakau, kurkuma, dakau kanela, dakau jengibre hautza, dakau kominua, eta baitare azafraia. Hoi goxatuko deu, eta botako jau baitare beste barazki hauek laukitxo inda. Lehendabizi horiek, eta behin honekin goxatuta, gero hauek, baina hauek aldenteago utziko ditugu. Eta hauek, bakizue, piper berdia, asenaiua, piper horila, eta kuiatxua. Dena ingo deu txiki, eta bertara bota. Baitare, gehituko jau, gero, kuskusa ingo deu apartea. Urberotan ingo deu kuskusa, goxatuko deu urinakin sartagilan, eta horrei bai botako jau hemen ingo deu nasketa bat. Sartaian aparte ingo deuna da. Hau ondo karamelizatu. Karamelizatuta honean, berta armendola botako izki jau, aranpasak ere bai, eta goxatuta honean martorria botako deu. Eta hemen atzian dakau tajina, hemen, Marroko esen ikusien nik anibili naizela, eta hoi dana hemen prestatzeu. Gaur ingo deuna da, zutan prestatu, hoi zutan iteuelako, eta gero hemen barruan jarriko deu dena txukun platera eratzeko. Ados? Bale, hau dakau hemen txe, hemen utziko deula, eta gero esan deuna, edari bat ingo deu oso freskagarria, eta hemen ingo deuna da, kau hemen, koko esnia, limoian dana zuko ateako deu, ura, azukre, eta baita lehen menta ostuak, birrindura baten, birrintzeko makina baten sartuko ditugu, dena birrinduko deu, eta hori ontziratuko deu, eta hori izangoa, freskagarria gure kuskusei lagunduko jona. Ados? Bai, oso itxura hona daukadan. Bai, desente bertxe bota deu, eta guain lanian hasi beharga, bale? Eta aldi berian zuri ezautu. Ez dakita batea, edo zuzenien arri jasotzaileakin hasiko geha igual, Nahi osun aldetik. Bai? Bai. Bueno, ni usten dut, hau hemen lanien jartzeko, eta zu hasiko zeare bai txikitzen piperra bego, bale? Primeran. Bueno, Txiki. Lauki txikitan ingo dugu, bai.
Lauku Vale. txikitan. Txiki, zuna bezun bezala, nahiko txikila, bale? Vale. Bueno, esan duen bezala, harriakin hasiko gea. Nola guantxe buru belarria izan harriakin, horrekin gustatuko zitzaiten hastia. Zeratikan, usten dut horrekin diozula, eta markak lortzen aiziala, eta Arabako lehendabiziko izan zela 100 kiloko harria jaso ezuna, Bai. emakumetan. Berez, lehendabizikoa naz, baina jurao bategaz, edo... Ofizialki, Ofizialki, bai. Vale. Ze berez ez dakigu beste neskaren bat egon den edo ez, baina berez plazetara ez dira irten, eta ez dituzte euki markak ofizialak. Orduan, momentuz ofizialki, bai, lehenengoa naiz. Ondo. Bueno, guk ezautu zintugun konki zen, Bai. baina guen harri jasotzen topera zaritza, eta nola zizinen hor derrepente harria jasotzen? Nola izan zen? Izan zen, berez, kasualitatea, ze justo pasaren urtean hasi nintzen, da ezin nun entrenatu arratsaldez errugbian, Bai. da orduan azkenean errugbira jokatzeko behar duzu taldearekin entrenatzea, ez da bakarkako lan bat. Eta orduan lagun batek proposatu zidan Julen Díaz, uste zurekin egon zela, Uri Zaharran. Bai. Ba, Peña esan Zaharra, zidan- Uri Zaharra, artista hutza. Ba, esan zidan, zu erakutsiko diazu mugikortasun lanak, malgutasuna eta lortzeko, eta ni irakutsiko dizut zelan jasotzen diren harriak. Benga, joan nintzen arratsalde batez harriekin ibiltzera, frogatzera, eta, 75ko zilindroa jaso nuen, ze ez gen euskan eskentzako harririk, edo asteko harririk, eta, gustatu zitzaidan, beste erronka bat. Eta, ona, baina hola hasi, behingoagatik hasi, eta gero hortikan, ja, lehiatzea jutia, o plaza jutia hortikan, beste urratz bada, ez da? Bai, ez dauka zerikusirik entrenatzea etxean bezala, ez, harritokian, edo gero plazara irtetea, hor ja nervioak eta kontrolatu behar dira, eta hainbeste jende zeuri begiratzea bakarrik, eramatea hori zailtasun handiagoa da. Baina, momentuz ez daukat presio handirik berrian naizelako. Ondo da, iten desuna haundila izangoa, eta danontzako gona egia esan. Bueno, eta zesan behar izun Durana, hau, noiz arte jarraitu dira zu, harrian zabe buru belarri, eta zein da zure metak esatean bezala, o noaino nahi zu iritsi? Aldudan altuen ailegatzea, ez? Momentuz disfrutatzen dut... Zu dana tope, itezu Ia, beti, bai, zu beti dana topea. Gauza begiratzea non daukan zure gorputzak mugak, ez? Eta mugak aurkitu arte, disfrutatzen baduzu gainera, hortan ibiliko naiz eta saiatuko naiz, aldik eta markarik hoberenak egitea, eta albadut hainbat txapela ateratzea, Guandik eta prestatuko hobeto, dut ezta? etxeko horma. Txapelaz betetzeko. Ona. Bueno, eta noiz izan zen 100 kiloko harria altzatzen nuen eguna? Noiz izan zen, da nola proposatu zinan oitea ja plaza baten, da esatezun bezala hor, juezakin da dana? Atera zuten Arrierri programa, uste dut 3. urtea Vale, dela, bai. ateratzen dutela, eta esan zidaten, apuntatu nahi duzu, ez dakiz eta, benga, bale. Azkenean apuntatu ginen, eta suposatzen da, harri bakoitza tokatzen zaizula holan sorteo bezala, ez? Da niri tokatu zitzaidan 100ko errektangularra jasotzea. Da nire bizitza osoan ez nuen inoiz bez hartu 100ko errektangular bat. Zilindroekin eta ibilitan nengoen, baina 100ko errektangular bat ez. Eta errektangular bat berez ez da ere. Da hilabete batean tokatu zitzaidan ateratzea eta behintzat paperron bat egin behar zen. Markarik ez, noski, ze hilabete batean ez dizut denborarik ematen, baina behintzat ailegatzea besteak zeuskaten mailara edo, saiatu behar ginen horretan ibiltzen. Azkenean, tokatzen zaizun harria, atera behar duzu aurrera, eta, Ona. Artista hautazea, danei aurre ite jozu, eta gainea lortu iteituzu gauzak. Aurten kokin zen pixkat horrela izan da, baina hori gero gautziko, Beste gauza bat. Durana. Eta, esan dezu, Peñaferrada guakin hasi sinala, behakin intzenula lehendabiziko urratzak, baina nun jarraitu dezu entrenatzen, eta nun nintzea hor, ez dakit, esatezula, buru belarri, o entrenadore personalak, o ez dakit, elikadurare dietisten bat hartu ezun, edo... Ni berez buru belarri entrenatzen, ez harriarekin, baino gorputzarekin, ez? Holan entrenamendu fisiko potente bat, nire lengusuarekin, Hasier, daukala gimnasio bat iraun, deitzen dena, eta bere emaztea,
nutrizionista zen. Orduan, elikadura bera eramaten zidan, eta nire lehengusua entrenamenduak. Kagero harriaren kontuan, Gasteizen, badaukagu harritoki bat, Jesus Atxa sortu zuena, eta orain gure entrenatzailea Ibona bat da. Eta, berarekin harria jasotzen, eta gero beste alderdi fisikoa, iraunen, Asierrekin. Así que, pospozik. Una, gelditu, behitu duran nola galdetu diten, Nola nahezu txikilla, ondilla, izarrak esango baino niteko hori, ala, ingoziz, nola moitzen dezun labana, Durana, habilidadia bakazu, Gustatzen zait zukaldaritza, bai, asko zukaldatze aldezu. Bai, gustatzen zait, egunero zukaldatzen dut, eta eske jatea gustatzen zait. Da orduan, baldin badukazu placer hori, azkenean zukaldatu behar duzu, Eta norbeak iteu gaina bere guztua, inorre baino beto, ez da? Hori da. Azkenean, bai. Hori da, behintzat nun baitera, Baskarion batera, joatea bai gustatzen zait, ez beti ni prestatzea. Hori dane gustatzen zaigu beste norbaite jaten ematiare, baina ere bai, jakitia ondo zukaldatzen daula gogu, egin itia eta geho konbidatu azkasunian zehose goxua prestatu gehien maite diosun entzako Baskari batzukiteko, Bai, maitasunaren adierazlea zukaldaritza, ez? Hola da, alas izatea. Bueno, hemen txearki goaz, Beitu, hor nahi nuna da, pixkat. Inberdio una da, tipula horrei ura atea, baitare tomatiai, eta hola, ateatzen dio unian urori, ingo jouna da, sartu hor dazkaun espeziak. Eta espeziak sartu ostian, gero, botako ditugu barazkitxo hauek, baina pixka beranduago. Horiek txiki ditugu gaina, eta aldenteago utziko ditugu. Bueno, baina beharki goaz, Bueno, beste gai bat ateako dugu, baina nekin ingo dugu. Zer irutze zaizu? Vale. Ondo? Bueno, a ber, Durana, esan berdezu zenbaki batetikan bostea. Batetik bostea, lau. Lau. 1, 2, 3 eta 4. Eta guain zenbaki bat, 5, 6, 1 alabila. 2. 2. Hori lehen esan dugu. A ver. El Conquisteko partaidea. Eta ez partaidea bakarrikan, Zenbat aventura, El Conquisten, ez da? Nahikotxo taia aski, Bai, Bai. Lehen esan duen bezala, baina bukaeran mekatxit lamar. Aurten ikusten genuen irabazin bihartzen dula, baina bueno, ez da zer gertatzen. Baina esan, horre bai, nola juntzinanen konkizare, bai izan zen kasualidade bezala, ez da uste lagunak bialdu zizuela, ez da? Bueno, lehenengo aldiz izan zen, bai, beste erronka bat bezala, ez, lagunak esan zietan, zertan ez zara aurkesten, ea hartzen zaituzten. Venga, bale, baino, aurkeste maldin banaiz, jolastu nahi dut akaina, man behintzat disfrutatzea, ez geratzea hor geldirik. Galdetu nion lehengusuari, zu prestatuko zen idake, eta lehengusuaren emazteari, eta eraman pitin bat hori elikadura, eta venga, bale. Joan nintzen, eta sortea eukin nuen. Deitu zidaten, da ara joan nintzen, kristoneko esperientzia, asko sortia hori, disfrutatuta. iristia ja, la leche da, esa nola dia zehazki, nola da, pasaberdiala, kastinak eta bar, nola izan dena hori? Nola tokatu zitzaizun zuri? Ni joan nintzen Gasteizko hotelera, eta eskatu genuen garagardo bat, ezin izan genuena disfrutatu, ze justo tokatu zitzaian sartzea, nervioak entzeko eta, baino ez. Da, bueno, azkenean ara sartu nintzen, kontatu nuen nire bizitza, hainbat galdera egiten dizkizute, eta ez dakit, grazia egin nien edo. Osa, zu erra sartu zinen orduan, grazia intzen duen, eta atea hunditik sartu zinen orduan. Bai, sortea aukin nuen, azkenean ez dakit zer bilatzen duten, baino ze berezi eskatzen dute, eta, bueno, sortea aukin nuen, hor barruan sartzen nintzela. Eta nola izan zen, lehen da biziko aldiz, danak esaten due konkiz bizitzen danean, hoi betiko gehazte zaizula markatuta, ez da? Bai. Osa, nire lehenengo esperientzia biziko nuke, behin da berriz, fijo, eta angeratuko nintzake posposik, bai. Zer da gehien botatzen desuna, o gehien, takit, arrutu zuzuna, o goxatu alazi zizuna, edo? Jo, deskubritzea gorputzeko kapasitateak, ez? Horazi zen agian nire deskubrimendu fisikoa. Jakitea gorputza noraino ailegatzen zen, ez? Eta sufrimendu hori pasatzea. Bai, taldekide ikaragarriak izan dituen, eta azkenean esperientzia dana da. Ez da bakarrik jolasa, baizik eta gero bai, egita dituzun lagunak eta daukasun taldea oso garrantzitsua da bai. Zentzen nune, emaitza finalean horren egurra ematen, ez da? Bai. Toda la prueba
Ondo. Orduan hori berrio errepikatuko zen duen, ezta? Bai, baina gero juntzen jainean ja kapitan bezala. Ja etzan berdina izan. Zenun hainbeste gozatu. Izan zen, esperientzia disfrutatzeko beste alde bat, ez? Proposatu zidaten eta zergatik ez ikusi zelako hain konkiza alde guztietatik. Eta gustatu zitzaidan, baina gogorrago iruditu zitzaidan. Niri pertsonalki, ez? Gogorrago, Bai. Karo, zein bota, zein bestea, zein area biali, ez da ja hartu behar dituzu, erantzunkizuna handiagoa da. Hori da. Beste engan hartu behar dezuna, ez da? Azkenean ez, zu pentsatzen duzu bai, izan zarela partaide eta ze gustatuko litzaizuke jasotzea zure kapitainatik. Da orduan hor daukazu hori erresponsabilitate asko handiagoa eta presioa ezberdina da. Esoaz disfrutatzera eta euneko ematera, baizik eta ondo egitera lan bat. Claro. Bueno, gero pasatuko gea azkenengo, igual azkenengoa pasatu ingo deu, ikusiko deu. Pasatu ez. Baina bitartean jungo gea usurbiliaino, nutrizionista baten ganagoaz, eta ikusiko zuen, ehundoko aholkoak emango izkidu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, egunon, Andoni naiz. Oandala gutxi zukin honintzen platuan, eta gaur nik hartzen zuen ere konsultara. Azten nutrizora. Guazten ez dautera. Gaurkoan, kirol nutrizio buruz hitz egingo dugu, eta batez ere lasterketa bat izan ezkero, horren aurretik nola jan beharko genukon, edo entrenamentu potente baten aurretik nola jan beharko genuken ikasiko dugu. Lasterketa baten aurretik edo entrenamentu potente baten aurretik, ulertu behar duguna da energia iturri bat behar dugula, eta energia iturri desberdin ditugu, alde batetik grasa eta beste batetik karbohidratoak. Grasak, intentsitate baxuan ematen digute energia, baina lasterketa edo entrenamentu potente bat dugunean, energia hori karbohidratoak ematen digute. Horregatik garrantzitsua da lasterketa baten aurretik horien ingesta edo kontsumoa handitzea. Horretarako alternatiba desberdina ditugu, alde batetik arroza, kuskusa, makarroiak edo pasta, patata, boniatoa edo beste elikagaiak karbohidrato kantitate altua izaten dituztenak. Eta proteina kantitatea baita ere sartu behar dugu, baina grasa kantitatea jaitsi eta fibra kantitatea baita ere jaitsi egin beharko nuke. Horregatik barazkiak jaterako garaian, barazkiak entsalada moduan jan beharrean, purean edo egosiak jatea hobeagoa izango litzateke. Menu konkretu bat adieraziz, lehenengo platera barazki platera bat egingo genuke, baina entsalada moduan izan beharrean, barazki egosiak edo pure moduan jango genituzke. Ondoren, plater printzipala, karbohidrato plater bat izango litzateke. Arrozak, kuskusa edo pastarekin egina, edo baita ere alko genuke proteinarekin batera, batez ere haragi txuria edo arrautzak, eta horri lagungarri bezala, boniatoa edo patatarekin egin beharko genuke. Dakizuen bezala, lasterketak ordutegi desberdinak izaten dituzte. Alde batetik, aldu lasterketak arratsaldez izan eta gure azken otordua bazkari bat izango litzake, baina lasterketak goizez izan ezkero, gure azken otordua gozari izango litzateke. Oso garrantzitsua da, azken otordua denborarekin hartzea. Hau da, 3 bat ordu lehenugo lasterketa baino, batez ere digestioa egin eta behar ditugun mantenua edo nutrienteak absorbitu eta energia hori izateko. Gozari adibidea jartzearren, hemen dugu gazta freskoa, zumoa, eztia, datilak edo irasagarrera erabili genezake. Baita ere alternatiba bezala, edali vegetalean arroz esne izango genuke arrozaren partez sartzeko. Lasterketa baten bitartean, alternatiba desberdina ditugu. Alde batetik gominolak, beste aldetik gelak, isotonikoak edo barritak ere aldute izan. Honekin batera garrantzitsua da hidratazio maila egoki batera ematea eta horretarako isotonikoak egiten dira. Honen funtzioa alde batetik hidratazio egoki batera ematea, beste aldetikan energia kantitate egoki bat izatea eta kalambreak saihestea. Eta ura eta horrekin batera gatz mineralak sartzen ditugu. Behin lasterketa amaitu ondoren, jakin behar duguna da alde batetik izarritu egiten gara, beste aldetik energia gastatzen dugu karreran zehar, eta muskularki baita ere zuntza ustura txikiak gertatzen dira. Hori errekuperatzeko
alde batetik proteina sartu behar dugu bere funtzio estrukturala edo muskulu hori konpontzea denez, karbohidratoak ere bai sartu beharra dira jakinda energia galdu duguna berreskuratu egin behar dugulako, eta ura eta gatzak ere sartu behar dugu izardietan gatzak eta ur kantitatea handia galtzen dugulako. Eta orain esplikatuko dizuet etxean isotoniko bat nola egin beharko genuken. Alde batetik zumoa, ura, limoia eta gatza beharko genituzke. Bueno, Joseba, hemen dakazue etxean egindako isotoniko bat, eta gogoratu edari hauek kirola egiterako direla, eta ez egunerotasunean hartzeko. Bueno, besarkada bat eta ondo segi Azta Nutriziotik. Agur! Andoni, artista hutsa aiz, eta mil esker, eman diguken errezeta horregatik, Edari hori isotonikoa ezin hobia, eta gero esan diguken danagatik. Egia esan, irekin beti ikasten. Eta, badakizue, beste danok, kasoin. Bueno, besarkada handi bat, eta gurean jarraitu berdeu. Hemen txe barazkik ibili dia hueltaka, lasai, hemen txe daskat, bi huelta mango xio, eta guain zuen diet pixka jetxi, eta hemen txe utziko dugu aulanian, ingo deuna da, kuskusa martxan jarri, ura jarriko eta gozten, eta ere bai jarri behar karamelizatzen tipulina. Eta zu lagunduko jazu iten, freskagarri berezi hori, behitu. Hemen dakat, zumitu bateatzeko, limoia jutezea erditi moztu, txirrikitxarraka, azalak bertara botatzen, eta zukua, bueno, behitu, hau, gio, iten dana da, iriki, inbiar deuna da, bertan bota osagai guztik, gero itxiten deu, eta buelta eman da jartzen dugu. Orduan gero, bertara botatzen jun. Ados? Primeran. Bueno, eta aldi berian honekin zehoz inbiar deu. Lehen ez dakit txintxilik hau deun konkisteko azkenengo atala, ez dakit zehoz kontatu. Azkenengo urtea. Fiskal berezia izan da, ez da? Bai, izan da berezia, taldea bezala, ez? Oso berezia, izan da oso berezia, eta, bueno, ez dakit, ez nintzen sentitu gustora, Osa, ez da sufrimenduaren aldeo, ezik eta, ez dakit, azkenean taldea bebai, etzizun lagundu, hoberena, eta, bueno, beste etapa ezberdina, eta azkenean, dana bizi behar da, ez? Orduan, gozotasunetik, garratzera pasatu naiz. Igual, guain, azkenengo konkizau pasata gero beste batzui ulertu diozu gertatu zaien antzeko zerbait eta hola lehen esatezola. Zergatik jongo zean da, igual, guain ulertu arazi diozu? Baina, beti ulertu, azkenean zu, bakoitza badauka beri esperientza eta zu ez dakizu zelan sentitzen den beste pertsona, ez? Da, azkenean, zure etxera jotea badaude gero bebai kirolare pilo bat utzi dituztenak joku olimpikoak eta. Da zeba, ez dakizu zergatikan, ez? Da askotan, buruan niretzako garrantzitsuena da eta hori da lehentasuna daukana bizitzan. Bale, eta ze izan da adibidez aurtengo gogorrena? Bueno, aurtengo gogorrena esan dezuna taldia eta ez da guztua sentitu. Baina oso desberdina izan da adibidez otzian ibili edo berua moskituakin, zer egin nahiko zu? Zer egin gehatuko zinan? Ez que ez dakit, ez dakit, hotza oso zaila izan da, baina ez que eukitzea bebai hor moskitoak aurpegiaren barruan sartuta. Zenbat gran eukitzen dituzten da, bueno, zure bai gorputza guztia, atzetia horreño, zenbat konta ezinak, ez da? Konta ezinak, osea, ja begi barrun begi barruan. Bai, begi barrun, osea, ja ikaragarria. Zurtzuluan barruan da moskitoak. Nik uste dut, bueltatzen zarela osasunez askoz hobe Patagoniatik, Karibetik baino. Bai, Bai. Claro, bai, hotza dakasunean, pixat iporten emate izu, eta ja lagundu ite izue. Baina naizia izorratzen, bai, da eskenean hori sartzen dizute pozoia gorputzaren barruan, eta ez dakit. Egia da ni lehengoan finalera llegatu nintzela, eta oraingoan, iruzpalau egun eta etxera huelta. Orduan ez da konparatzeko ez da ere, ez? Ez berdina. Ez tezu bizi bukaera arte, eta orduan ez dakizu iguala inbeste, ez da? Hemen utzi behar dugu bat, geopolitaiteko behitu, mosten desunian, mostuko dituzu bi horrela, eta gero bi bazterrak ere, atengo jo zuzukua, bale? Baina bi harito utziko ditugu bakoitzan edalontzia dotore jartzeko, bale? Bale, oso ondo, eta urare bai kuskusana jarri berden martxan hemen. Aberdakaten hemen, kasuelatxua, ni uste hemen txe moldatuko gehala, bale? Bueno, ni usten dut guain bai joku guain bihar deula, urrengo ateatzeko. Hemen inberdetena da ura berotzen jarri, bale? Eta nola deitze esan, papel joko hau. Zu aldakizu?
Komekokos, ez? Komekokos, bai, ondo, komekokos, oso ondo izia. Dola san, Durana, batetik bostea? Batetik postea, aldatuko dut eta bi. Bi, Bi. bat eta bi. Eta guain, o bata, o bila, bosta, ala seia. Sei. Seia. Ahi ez. Oso ondo, a ver, zerak hau hemen guan. Errutbia. Errukuia. Bai, errutbia, esan dezu, errutbia utzi zendula, eta gero, hasi sinala, bueno, harri jasot, zeatikan ordutegia eta historia gatikan, ez da? Bai, ordutegien gatik, azkenean rugbia niretzako izan da berez, bueno, eta bada, familia eta gaur egun kirolari bezala naizena naiz rugbiagatik, así que... Zenbat urte txokin hasi zinen, zenbat urte dijo zoaz ja errutbia egiten? Ez egin gazte, 18 urterekin gutxi gora bera edo, Nilen ez nuen kirolarik egiten, osea que... Hor deskubritu nuen kirolaren fantasia. Eta rugbian zergatik esatezun fantasia, o zer deskubritu zenun? Zerrek bete zizun nahi beste? Rugbia betetzen zaituelako pila. Hirugarren denbora. Bai, Rugbian esateko gona hirugarren denbora, ez da? Hirugarren denbora oso garrantzitsua Oso beti. Baina bai, errespetua, konpromesua, azkenean dauzkan baloreak zure bizitzan, gero praktikotasuna dauka, orduan... Ez dakit, hori engantzatzen du, polita da bai. Ona, eta zenbat urte ibili zinean, da zen maiatan, onola izan zen historia? 7-8 Euskal Herriko mailan. Euskal Herriko, bale. Bai. Zer, hor badakit ibiltzen diala, bazterretikan askarra korrika, beste atzu melia egiten, beste baloia hartuta sake egiten una eta hori. Bai. Ez askoen kontrolatzen errutbia. Zein da, zer postutan ibiltzen zinean zu? Ni hasi nintzen bigarren lerroan eta amaitu nuen gero flanker bezala. Hau da, en la mele, berez esaten duten moduan, era de las gordas. Bai, Bai, gu garbitzaileak gara. Gorputzagin, hori da, bai. Vale. Gehien gustatzen zitzaidan abe, bai, ez? Plakatzea eta apoioa ematea. Bai, Osa, gehiena, plakaje harrakitia, Bai. Hori egia esan, zuri itia ez du beharra izan, baina bestia itia divertigarri izan behar du, Bueno, eta ja, ematen duzunean, noizbete jasotzea be, bai, gusto hartzen diozu, Bai, Ona baldin bada, esaten zu, plakaje ona jaso, polita. Mingai egiz bezu hartzen, ez da? Hori da, bai. Zatigan, hor golpe harrak hartzen dira, ez da? Bai. Lesioik handa ez zitzaizun etorri? Bai, nahiko eduki ditut, bai. Bai, baina zernakon gusto no pika, ez? Azkenean, Eta ze lesio mota dituzu, zer? Belauna purtu nuen... Errumidari askok buskatzen dute belauna, ez da? Bai. Belauna, saietzak, oina bebai, ez dakit, pila bat. Danetik eukiezu. Atzamarrak... Beste masara kontatzen, 8 urteetan zehar, azkenean... Asko lesionatzen zinean, urtero lesioen bat eukitzen zenun? Urtero ez, baina, gauza txikiak, azkenean atzamarra bat apurtzea, ez da, osea, hundi ez, baina... Baina geldikan uste izu, ibiltzen denean tokatzen zaio, hori ala da. Dudi gabe. Bueno, eta, beste gai baten bila jungo, ez da, bestela zaio bukatuko zaigu, eta ez ditugu dana topatuko. A ber, bota, batetik bostea berrio... Bat. A ber, hementxe bat. 7-8, 5, 4 ala 3. 3. 3. Vale? Erizain. Hori ja zure lanbidea da, ez da? Berez erizain laguntzaia, ez dela berdina. Zer desberdintasun daka erizain batetik, erizain, bat laguntzaia da, eta beste erizaina da. Laguntzaia, azkenean zure lana zikinagoa da, ez? Garbiketa lana, eta beste gauza bat, baina bebai polita. Vale, eta hori ikasi zendun, ose ikasi zendun erizain laguntzaia izateko? Ni ikasi nuen erizain laguntzaia, eta berez ikasi nuen hori tatuatzaia izan nahi nuen. Orduan, biosanitario bat behar duzu, edo ordaintzen duzu, eta kurtso bizkor bat egiten duzu, edo erizain laguntzaia. Eta azkenean, erizain laguntzea, azkenean, bazeukan bebai, beste irten bide batzuk, ez? Así que, hortan ibili nintzen, eta lanean, gustoa hartu nion, polita azkenean jendeari laguntzea, eta... Ze, ona, eta hori zeiten duzu. Ordutegiak eta bai arraruak izaten dira, ez da, azte buru, gaur, ordu guzti tokatzen zaizu, nola iten ez hori? Ezkenean, 24 orduko lana da, ez? Egunero jendea behar du zu horregotea eta urte osoan zehar, orduan, hori, goizeko txandak, arratzalea, gauak, gabonak, egun guztietan. Eta zeiten duzu, hospitala hundien batean, egon hundik noi biltzezea lanian? Azkenengo, egon nintzen txagorritzun, dializian eta orain goizetan banago beste neska batekin, laguntzaile moduan, baina, gehien bat disfrutatzea da. Eta soldata irabaztea ere, bai, ez da? Hori da zure ogibidea, ez da? Hori da, lan egin behar da gero ogia jateko, así que... Ondo.
Bueno, lagunak, hemen gauza mordo bat indego, bera ez du itzein da itzen, bera gaitu indetena da, ura irekiten zionian, bertara botaet, gatza bota dio, eta bere berotasunakin, kuskusa intzaigu. Beitu barazki zeitxurakaen, eta hemen, tipula potxatu armendola eta aran pasakin, eta ingo deuna da, gero, hau dena birrindu goxatzeko, kuskusa gurinetik pasa, baina lehendabizi erreportai bat ikustea jungo gara, doz? Bale, primera. Gaur egiten freskagarri bat, eta Stick Tabernan ere beste freskagarri bat indigue eundekoa. Guazen bertara. Kaixo Joseba, hemen gaude berriro Stick Tabernan, errenterian, eta nire izena Javi da, eta udarara begira koktel bat prestatuko dizuet alkoholik gabekoa. Astelehenetik igandetara irekitzen den taberna bat da, eta ezagunak gara herrian prestatzen ditugun koktelengatik, baina baita ere goizeta kafea edo dena delakoa baita ere eskaintzen dugu. Hemen daukagun karta dira koktel historikoak. Dira hemen prestatu diran koktelak eta txapelketak irabazi dituztenak, eta gero jendea baita ere gustoko izan ditu eta geratu dira kartan. Asko markatu duen koktel bat da eta asko saltzen dena da Stick Bloody koktela. Eta hori Patxiren arreba egin zuen, hemen dagoen koktel bakarra munduko txapelketa bat irabazi duena. Historia oso polita bat dauka eta hasta komik bat egin zuten Patxiren liburu batean, arazo asko egon ziren bidaian zehar, txapelduna esan behar zutela, eta hasten ziren azkenengoa esaten. Eta nahi gabe esan zuten Joliren izena. Alrebes jarri zuen horria, eta azkenengoa esan zen lehenengoa. Eta esan zen esperientzia oso polita bat, eta niretzat da hemen Sticken gertatu den historiarik politena. Patxi niretzat da kokteleria munduan irakaslerik oberena, eta ez da pelota egiteagatik, ze ikusi detenagatik da, eta gainera bera pertsona bezala guri erakutsi diguna da gauzak bihotzarekin egitea. Ez dut inun ikusi alako gauzarik. Sticken taberna jefea da, eta bere lanarekin lortu duena da niretzat eta beretzat uste baita ere dela lorpeniko berena da baskulinaren irakaslea izatea, bere pasioarena, kokteleri irakaslea da, eta gero txapelketa asko irabazi ditu, baita ere Pedro Subijanarekin ari da lanean Akelarren, bere koktelak eskeitzen, niretzat ja hori da gehiegi. Gaur prestatuko dizuet Udare Sour koktela. Da, pasadan urtean irabazi nuen koktelaren bertsioa, alkoholik gabekoa. Koktel horrekin irabazi nuen Gipuzkoako gazte barmanen txapelketa. Dauka pinazukua, koko pure pixka bat, udare siropea, eta baita ere limazukua. Horregaitik da Udare Sour. Zea, ingrediente gozoak eta ingrediente garratzak nahasten ditugulako gure koktelan. Horrekin lortzen dugu gozo, azido, sapore hori. Koktel oso freskagarria da eta udarara begira, ni uste dut asko gustatuko zaizuela. Lehenengo jarriko dugu 60 mililitro pinazukua. Gero pixka bat koko purea, 30 mililitro udare siropea, eta lima bat esprimituko dugu aitare, koktelera barruan. Izan zen egun oso polit bat, zan nire lehen txapelketa, eta oso ordurin egoen, baino nola bukatu zuen eguna, pena merezi zuen ez, urduritasun guztia. Alkohola izango balu, alkohola izango zen pizkoa. Perun eta Txilen egiten den alkohol bat da, eta azkenean hori. Atera nintzen txapelduna, eta orain hemen gaude, zuei erakusten, pasadan urtean egin nuen koktelaren bertsioa, baino alkoholik gabe. Gaur egun, geroz eta gehiago eskatzen dira alkoholik gabeko koktelak, ze beti zehose elaboratuagoa nahiko bazenu, beti pentsatzen dugu alkohola izan behar duela taberna batean, edo restaurante batean, edo dena delakoa. Eta gaur egun ikasi dugu gauza gozoak eta edatzeko gauza politak prestatu daitezkela alkohola erabili gabe. Lima deshidratatua eta mentarekin aurkeztuko dugu, eta baita ere freskagarriagoa izan dadila, egingo diogu limoi tuiz bat. Limoi berdea, oso garrantzitsua guretzat, beti erabiltzen dugu limoi berdea.
Bueno, hemen daukagu gure udare sour koktela, uda honetan freskatzeko ezin hobea, eta probatu nahi badezue Stick Tabernara etorri. Eskerrik asko, agor! Javi, artista, eharra koktela, indiguna. Bai. Buah, ze pintaka, Bene-benetan, horreare, pasatu jarko nahiz daztatza. Horreako bestet esfurtza hondi egin berre, Gozo ematen zuen, bai. Bueno, bezarka da hondi bat eta jarraitu. Goxatzen, da goxatu erazten. Gurean jarraituko dugu, indetena da betu hau murrizten aizitzaigun, eta bila piku txikiotako pasaet, erresago kudeatzeko, hemen kuskusa salteatu biharretelako. Gurina botako dugu, eta salteatu ingo dugu. Eta duran azuk, edari hau bukatu biharre zuten. Primera. Inbiar deuna da, betu, hemen digan bi txontxor politenak enduko dituzu, gero edalontzian jartzeko, hemen jartzitugu, hemen limoiakin bateak eukainen jartzeko, eta bertara bota biharrezuna da, koko esnian eusen erdila nahiko, ura erdila, azukre erdila, eta hemengo osto beste danak. Vale? Danak bota, eta gio itxiko deu, buelta eman, da birrindu ingo deu. Eta ere bai edalontziai, beitu, gio hemen jarri behar ditugu dotore, gauzatxo bat ingo jo zure bai. Beitu, ningo izu bat, ikusteko zu. Hemen ningo deuna da, a ber, oiaratxo bat, vale? Ez deu gehiagi behar, ikusiko zu, Hola, pixkatekin, nahiko izatea, vale? Oiarakada bat. Oso ondo. Eta hemen behar dana da, xikindu, hau ite da batzutan, nola izatea idari gorri horiek, gorri-gorria jartzegoena, obeste atzuk berdiak dianak, Granadina. Hola, kosia, genuna izen ezan, baino, asunto da, horrekin hemen iten dezu horrela, tiki-tiki, dotore, gero jartzen dezu hemen horrela, eta gero, gure daria, pixka politagoa gelditzea, bale? Haure bai, zuretzako, bale? Hemen dazkazu, lanak banatuta, eta jarraitu behar dugu itzeiteko. Honekin goaz berriro orduan. Bueno, esan azu zenbaki batetik bostea. Bi. Bi. Bat eta bi. 3, 4, 6, ala 8. 4. Adibidez. Adibidez. Animal Flow. Animal Flow. Animal Flow egite aldezu. Durana. Bai. Bai, Ze gauza edarra dan. Hemen gurekin Euskal Herrian neontzan, neska bat, Australian bizi da. Bai, euna. Euna hoi da etzitetela tortzen. Makina. Makina utza. Eta honitzen nire Animal Flow egiten da, ez dakit. Da zen Flow ez moduz? dakit, baina animalia galanta, bai. Gustatu zitzaizun? Bai, asko. Egia esan hor, ez dakit. Gorputza ezagutzeko, eta ikusteko, eta pixka luzatzeko, eta forma neoteko oso aproposa irutzen zait, ezta? Bai, eta berreskuratzeko, animali bezala gure kapasitateak askotan gertatzen zaigula, joaten garela entrenatzera, muskuloa egitera, baina gero malgutasunik ez, da garrantzitsuana da mugikortasun hori lortzea. Malgutasuna eta indarra, biak batera. Nio, ez dakit zelan esan, efektibo bat izatea, ez? Berreskuratzea gure naturaltasuna, eta gure naturaltasuna da primatea izatea orduan. Dudi gabe. Ni bai, egila esan gehiota gehiago sentitzen naiz primatia egila esan. Zeratik, hain desbariauta gau mundua, azkenian hainbeste gauza egin, hainbeste sare sozial egin, hainbeste historiekin, ez dakiloa noa beira ibili, ez da? Bai. Eta holako momentua berri izatea. Eta zu nolatan hasi zinen horrekin, nolatan hasi... Esatezu, Animal Flow, bale. Lehenguzuaren gimnasioan. Hala izan zen. Bueno, bera hasi zen gurekin teknika berri hau frogatzen, gustatu zitzaidan, gero nian egon nintzen denbora batez klaseak bebai ematen, eta da orduan, hori. Gimnasioa eta lan egiteaz aparte, azkenean bebai ematen genituen Animal Flowko klaseak, ez? Ona, eta zu egon zinen Animal Flowko klasek ematen eta dana ordun. Bai. Ona. Berez, atera nuelako titulua, Horretarako bebai instruktorea izateko egin behar duzu zure tailerra, eta bai. Ona. Bueno, a ber, besten bat esango dugu, baten bat gatzi zaigu, igual irikitzen jungo a ber si zenbakit falta zaigun. Zazpia igual ez tegu esan. Agian ez. Zazpila ez tegu esan. Pero, a ber, zesaten du. Margolari, lehen aipatu ezula. Lehen margolari sinala, ez da? Bai, gustatzen zitzaidan. Jarraitzen dezu, ez diozu ematen horrei guain, ala? Bueltatu naiz, baina hori nire denbora librean, disfrutatzeko, eta
ba hori, askatzeko barrunbetako gauzak, ez? Da, zure momentua, zure pertsonarekin egoteko, eta Ze ona. hori. Eta Durana, zen motatako margoak dituzu? Arkatzakin, papelian, o nola da ez dakit, oleoakin edo zerrekin ibiltzea? Ba, duela denbora asko oleoa zen gustokoena. Gero ja pasatu nintzen arkatzarekin disfrutatzera, azkenean edo nora joaten zarela beti paper bat eta arkatza eramatea erresa da, ez? Eta orain banago akuarelekin margotzen. Bai, pitimatik utu behar da dena, ez? Eta gero ja bakoitzai gehien gustatzen zaiona, horri gehiago eman. Dudi gabe, dana eman behar zaio, eta gaina ez gauzai gehiegi. Dana pixkaten manda, hobeto izatea, ez da? Batutan bat, zoze gehiegi gustatzen zaigu gehiegi emate jo, eta kalteako itigu. Kalteako, ona izan dare. Bai. Bueno, earkizoaz horrekin, ez da? Bai. Zer falta zaigu hemen, behitu, koko gota berde honean, bale? Bale. Txak, ni usten detola erriska nahikoa. Ura ez tekit botako jo, gela botako jo. Otzotan nahi deulako, Vale. bat. Eta bi, bale, azukria botako dugu horrea dena. Hau listo, hau ere listo. Oso ondo. Hau kendiko izute mendikan, hau dotore jarritu zela fuera mendikan. Oso ondo, eta barrura. Bai, bota dena barrura. Vale. Gero ikusiko pixkat lodiak gelditzen baina, nik uste teharra gelditu gala, ez dula, biharko horrek urikan. Eta ni hemen jartzen jungo nahi zau. Eta horri behar deuna da itxi, agila azukrea. Ez gehi biliko zea. Hola, edo gehiago? Bota pixka gehiago, gaur festa egun. Gustatzen zaizu. Ni gozo salian naiz da, Vale. bakizue. Hau, ez da, egunero hartu behar, maio hartzean nian, tak, hori bai, egunero hartu behar bazu, azukreak endu. Bai, hori ditu dio, abe. Vale, itxita dakau. Vale, huelta mango jo. Horrela xe, gau itean dana. Hartu, zanpatu, eta huelta gauzi. Vale, eta ni hau, hemen txegarri biharrez. Azteko eta behin, kuskus azpin. Vale. Bueno, Durana, ni hau jartzen gune, iriki, haber baten bat aztu zaigun. Ez dakit baten bat aztu zaigun. Baten bat. A ber, bosta uste dut. Bosta, itxoin, Hau geldituko deuta. Vale. Asko zo. Asko sobe, bai, asko sobe. Bota, bain, bota. Bosta esan dezu, ez da? Bostan jartzen du voluntario. Voluntario. Noizin dezu, bolondrez lanak. Gustatzen zaizu hori ere bai, ez da? Egin dut bai. Baina ez dakit, arrapatu nauzu. Bai? Bai. Zergatik gan? Ez dakit, ni bolondrez lana egin dut sindrome dauneko talde batekin. Duela asko. Txoritxo asko azkau hemen, Durana. Hemen, Ja, danetan kontuatzea. harrituta utzi nauzu, Ez nuen espero. Eta zer egiten zenuten bertan zehazki, Durana? Ni autonomiako taldearekin nengoen, eta joaten ginen oporretan, zehose hartzera, saiatzen ginen ez, ahalik eta autonomen izaten, eta haien egunerokotasunean parte hartzen, ez dakit. Ze ona. Ze pertsona ona zean, Durana. Jarraitu horrela, goxatzen, eta terremoto izaten, da dane apuntatzen, bale? Arreta eman, ez? Arreta eman. Bai. Oirabazi, oikasi, ez alda ala. Hori da. Bueno, hau hementxe garriko deu, horrela xe, bestia ebai, bale? Bueno. Itzela, ze polita. Bat, bi, kamara sentitzen dut nita Duran entzako dira. Eta non artean partekatuko deu, hementxe mentita. Bueno, eta hemen, hori usten eta danak esan aldeu, Danak esan aldeu. Denak, igual baten bat ez tenu nahi esan da horretik nahi zer repasatzen. Zenbaki politena falta da. Bai? Biribilena. Sortzia? Sortzia. Eta zergati da politena? Niri beti gustatu izan zait. Ez dago Sortzia. denborarik. Gaur egun badatorrela, alegina. Bueno, baina nik ikasi nahi, etor zein Animal Floweko hola, estiramentu bat, oso hola, bai? Orduan memoria frogatuko dugu, ez? Vale. Ze berez, eunarekin ikasi zenuen, hasi que suposatzen dut, pausu basikoenak ikasiko zenituela. Bat ingenun, nazu hemen alde jarri, ez dakitzan horrela jartzen itzala. Eip, Katxiz lamar. sentadilla bat, ez? Ez, zan zerbait horrela, eta ite genuna eskua baltza, eta gero bestia. Bale. Baliteke? Ai. Izan daiteke, baino azten da bist posiziotik. A ver, nola de hasten da? la posición de la bestia, hau da. A ver. Zure belaunak, Bai. ez, egon behar dira silborraren azpian beti. Bai. Ez? Eta eskuak
zure Sorbaldan azpian. sorbalden azpian. Hori da, Vale. eta orain presioa jarri abdominaletan eta belaunak altxatu behar dira. Txintxilika, vale. Belaunak eta ipurdia ezin dira lurrearekin kontaktuan egon. Hola, erreso, erikaz. Bai, orduan, bera saiatu zena zurekin izan zen, frogatzea, zen motatako resistentzia zeneukan. Ba, hortik egingo dugu luzak, bueno, Bados. beste posizio batera aldatu. Noa, Underswitch bat. Nekatzen nahi naiz. Bale, altxatuko dugu, eskumako eskua eta Bai. eskerreko hanka, beti biak Vale. batera. Eta buelta, emango dugu, betik pasako gara, apoiatu lurrean, eta hemen ipurdia ukitu gabe, atera bularra, eta ipurdia joan behar da. Baitu zue- benone petxua zue ahí. eskuetara. Bai, eta ipurdi hori azpian. Hori da. Eta hori izango zen krab posizio. Krap. Bai, Krap karramarroarena. indinei txaketillak. Hori da. Eta egin dezakegu ibiltzea pitin bat. Ah, bai? Ez? Orduan, Noak, esan aurreka dezakegu. batzaka? Forward traveling crab, esan Bai. nahi du aurrera egingo dudala. Forward traveling crab. Orduan, beti esaten da lehenengo, oina, Eta aurrea zer da, area o area? area. Vale, vale. Zu nora begiratzen duzu, Vale, aurrera, area. aurrera da, ez? Hola, eta ki- Eskumako hanka, Bai. forward traveling crab. Orduan, Ba. eskerreko hanka, forward traveling crab. Vale. Hanka eta eskua aurrera, Bai. eta bestea bebai. Ah, eta hola ibiltzegea. Hori da. Wow. Hori da. Xau. Oso ondo, orduan, Animalia. eskerreko hanka underswitch eta bueltatzen zara posiziora. Ostras, Eta ramaitatu. Underswitch. Hori Baina da. zure beira. Oso ondo. Lagunak. Hori izango Hemen litzake. txegelditzegea, animalitzen egiten. Agur. Eskerrik asko.